Arratsalde on dizuela pilotazaleok, lekun berriko jaian jai pilota lekutik. Gaur hemen izango dira, dos pilotaren binakako promozio mailako eta lehen mailako txapelketetako bi partida, lehen da bizi promozio mailakoa ikusiko dugu. Eta bertan, Iraide Iriartek eta Janire Sotilek, Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen aurka jokatuko dute. Eta bigarren partidan, maila nagusikoan, aste guztian zehar iragarritako kartzeletik aldaketa bat bada. Natale Aranburuk eta Maite Mujikak jokatu behar zutelako hemen berez, baina gripeak erasan du Maite eta buelta eman badio ere ez dago jokatzeko moduan, gaur hemen da ikusleen artean, baina oraindik ez baldintzarik onenetan jokatzeko moduan behintzat. Eta euren ordez, beste jardunaldi batean iragarrita zegoen partida jarri dute hemen lekun berri, pilotazaleek lehen mailako partida batez gozatzeko aukera ere izan dezaten, eta hala Leire Oskozek eta Naroa Agirrek jokatuko dute hemen iragarrita zegoen bikotearen kontra. Oiana Orbegozonen, Ainhoa Ruiz Infantaren eta Oiana Orbegozonen kontra. Baina lehenik promozio mailako partida oasi aurretik azkar ikus dezagun bigarren mailako sailkapena nola den. Sailkapen buru dira joan den astean zestoan irabazita bitik birekin Marta Gomez eta Aliza Sagardui, bitik batekin lehengo asteko lidertzarako partida hori galduta bigarren postuan Malen Madrid eta Alejandra Perez, eta hirugarren eta laugarren punturik gabe momentuz Iraide Iriarte eta Janire Sotil eta Olatzin Sausti eta Naia Bertiz. Iraidek eta Iriartek minus bateko aberatsa dute, minus bederatzikoa, 8 tanto gutxiagokoa Olatzek eta Naiak, eta beraz gaurko partidan bikoteetako batek lortuko du lehen puntua, eta Uraxe jarriko da sailkapeneko hirugarren postuan, azkenerako laugarrena gaurko galtzailea geratuko delarik. Sailkapenak errepasatuta, epaileak pilotariak deika dituenez, gaurko aditua agurtu beharko dugu. Jaialdia nolakoa izango den jakin nahiko baikenuke. Jera Iturriaga gaurkoan kantxatik, lehengo asteko eginkizunetik maikoetara ekarri zaituzte, esatari lanetara. Zer moduzko jaialdia espero behar dugu gaur lekun berrin. Oianari sartu ezain pronto galdetu diot, partida aldatu da, baina bigotea beste bat izateagatik gogortasuna ez taldatuko, eta zaildasun maila ere, hemen edozein bikotaren aurka maila eman beharko baita, nola maila batean ala bestean. Arratsalde on jera, jaialdi polita, paperaren gainean jarrita behintzat. Bai, atxalde on unai, atxalde on pilotazale guztiei. Bai, egi esan aldaketakin ez, egi da hor gripea bolo da bilela, gurire egokitu zaio, eta jaialdia pixko bat aldatu behar izan du, baina dena den jaialdia erra gelditu da, promozio mailan ez da aldaketaik, eta partidu on aurre ikusi diteke, eta lehenengo mailakoan bai aldaketa egon dela, baina alare goi mailako partidu, eta espero du partidu handia ikusteko gai izango diela lau pilotarik ez, guri partidu hori eskaintzeko. Iragan jardunaldietan garaipenik lortu gabe dira Iraide eta Janire eta Olatz eta Naia, oso maila ona eman zuten txabelketari hasiera eman zion partida nola berrian Iraidek eta Janirek, eta Martaren eta Alizeren aurka irabazterik izan ez zuten ere maila polita eman zuten Olatzek, eta orduan Naiaren leku hartu zuen Maria Crespok, eta gaur beraz azken bi postuetan dauden bikoteak direla kontuan hartuta, hirugarren postua leian batetik eta bestetik bi herritarren arteko derbia ere bai. Zunbilako bi pilotari izango ditugulako elkarren aurka, Iraide aurrean elastiko gorriarekin eta Naia atzean Olatzen laguntzaz elastiko urdinarekin, eta hori ere pozgarria izango da herri bereko bi pilotari partida berean lanean aritzea. Kontuan hartuta gainera Zunbila oso herri txikia dela, baina hor ikusten da arrobia badela. Bai, hala da ez, hor pike pixko bat ere egonen da ez, azkenen herritarren arten pike sanoa izaten da, baina beti nahi izaten da ez, beste baino gehiago jokatuta alba da irabazi, ikusiko du gaur zein gaientzen den, eta ikusiko duze partidu ikusten dunez, azkenen hor nahi antzat lehenengo partidu izango da, horreko norgeiagokan puntue lortuta badaude, baina hor Crespok jokatuzun bere ordez, txapelketari hasiera gaur emango dio hemen lekun berrin, eta Iraidek eta Sotilek lehenengo puntue galdu zuen, baina 22 galduz, iaia garaipen hori eskuratuz, eta ikusiko du ez, gaurko partidue
nondik nora joaten den. Eta Iraiderentzat behar bada gaurkoare lasaigarri izango da, txapelketa batean estrainako zaritu zelako Olaberriko partidan eta gaurkora beste sentsazio batzuekin etorria izango da. Nik uste baietz ez, ikusiko du ez, beti partidu berrie da partidue, pilotaleku ere berrie da, ikusiko du zein egokitzen den hobeki, urduritasune izein egiten dion aurre hobeki eta ea partidu ona ikusten du. Astear da partida, Iriartek izango du lehendabiziko sakea, epaile lanetan Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Urizek jardungo du, eta badoa. Zunbildarra sakera, hasi da gaurko Lekunberriko jaialdia sake gaiztoa, 5:30 ezkerrez Dotor erantzun dio Naia Bertizek, eta beste pilotakada bat atzera aurreko baino laburxiago 4:30 ezkerrez. Naiak eraman, Janirek ere atzera, oraindik sartu gabea da jokoan Olatz pilotakada guztiak. Naiari bideratu baitizkiote, oraintxe sartu da laukoteko Gipuzkoar bakarra, Antzu Olarra. Iraidek atzera horren ostean, Naiak ekarri, Iraidek zabalera, Olatzek eraman, Iraidek kantxaren hori aldera mozu eta ezkerrez gero Olatzek atzera. Eta horren hori egin zaio pilota Janire Sotili erdi-erdikoa zuen, baina bera joan zaio, ez du gozatu eta azkenerako lehen tantoa Olatzek eta Naiak lortu dute bat eta huts. Hor pixkat nik uste hankak igual irrist indiola ez, azken momentun man beharri izan dion hortan. Eta hor txapazpira joan zaio, egia da Sotilek berak, Janirek berak ezagutzen dula pilotaleku gehien ez, bertan internatzen duen pilotarie da, bertako elkarten, eta gaur esan diteke beretzare etxen jokatzea dela ez. Larraun Baiaran gara, Lekunberri Larraun Baiarako herrietako bat da, eta bertako pilota klubean dabil, Larraun klubean dabil, Janire Sotil, eta hemen entrenatzen duenez, ark ezagutuko ditu, jerak esan bezala pilotaleku honen ezagugarri guztiak beste inork baino hobeto, baina geu kanpotik begirari garela behintzat azpimarratu beharrekoa da, pilotalekuak izan dezakeen azkartasuna, zorura begiratu eta distira nabaria baitu. Hala da beti, Lekunberriko pilotaleku ezagutzen du ez, eta lurre oso bizi dauke horre azpitik azkar ateratzen da, eta kontuz ibili behar da ez, pilotak jartzeko ordun ere, gehiagizko pilotak jarri gabe, zai egiten delako ez, batez ere defentsa lanen aritzea. Bigarren tantoa urdinek lortu dute, sakez egin baitu Olatzin Saustik, Naiak ez Janirek ezin izan baitu eraman, eta arratsaldeko 3. berriz, gorrien aldera erori da, eta beraz Iraidek eta Janirek lortu dute. Pilota aurrelari Zunbildarraren eskuetan da, dator, korrikaldian apurka eta jarri du, tantoa jokoan. Bertizek eraman, Iraidek jaitsi. Txokoan utzi du pilota Naiak, Iraidek jaso. Gaiztoko egin zaio Olatzi baina jaso, orangoan zabalera Iraidek, baita Olatzek ere, lurretik dabiltza, Zilipurtik abi aurrelariak txokoan batzuetan eta zabalaldean besteetan. Badirudi lasaitu egin dela tantoa zabalera Naia Bertize, kontrakantxatik bildu eskuinez nola edoala Iraidek berriz ere toki berera Olatzek eta tanto. Bigarrena egiterik ez dute izan gorriek, 3. izan da hau urdinentzat, 3-1, eta hemen badirudi markagailuekin badirela arazoak, 3-1 dira aurretik Olatz eta Naia oraintxe zuzendu dute markagailua, ez dakit argiteriarekin izango duen markagailuak arazoren bat, edo bestela ere berez izango den arazoren bat. Nola nahi ere beste tanto bat jokoan, eta 3-1 markagailuan. Hor ikusten da ez, lurre hain bizi izan da, bizitasunekin ibiltzen denen min haundi inditekela ez, eta aurrelarik hortaz konturatzen badiba pilota azpitik ibiltzea lortzen dunak eta horran katara jokatuz, min haundi egin. Beste tanto bat jokoan, txokoko dejada Iraidek, Olatzek eraman, ez dakit horzar egin nahi izan duen Olatzek eta gero hanketara irekin nahi izan dio, motzetik
motzean jokatuta Olatzek Iraideri, baina ez du lortu, 2 eta 3 markagailuan, hor esango nuke biparet egin nahi izan ote duen, Zabalalderako. Bai, erasora ez, nik uste defentsan nahiko lan bazula, baina defenditu beharren erasora pasatu nahi zula, eta hor, bueno, txapazpira joan zaio. 2 eta 3, Iriartenen sakea. Labur eta laburregi hor ez dio bote ona eragin pilotari, eta azkenean ez du 3ko arrastoa gainditu. Hemen 3tik 3 izan dira promozio mailan, eta sake hau laburregia izan da, 2 eta erdi inguruan egin baitu botea. Bai, bote txarra indio, ez, horre batzutan kontu zibili behar da, konfiantzakin joan behar da bote hori itea, eta bueno, goengoan ez dio botea ongi eragin, eta gero bueno, zen izan du 3ko arrasto hori gainditu. Eta orain saketik tantoa. Urdine, kasu honetan aurreko esan baino laburrago jokatu du Olatzek eta tantoa lortu du. Txorzan bile joaten bazta eta lortzen balin badozo ez, oso zaiek izaten die atzelarintzat ez, espero ez duzulako espero ez, hor txorsta justu jotzea, eta ongi sakatzen nahi da Olatza hasiera hontan. Oraingoan luzeago, baina berriz ere Janireren bila, nahi akatzera, Janirek eutxi eta atzelarien arteko piloteo orain, aurrelariek orain arte sartzeko aukerarik ez dutelako izan. Bertizek luze atzera. 3tik gozo jo eta 5 eta erdira arte ezker paretetik nola edo ala jaso. Olatzin saustik atzera. Eta Janirek ere bai, gainera etorri zaio pilota, baina moldatu da azkenean eraman, eta gainera Olatzi gero sartzeko aukera kentzeko. Iraidek kantxaren erdialdera zabaldu, Olatzek atzera. Eta Janirek ere bai. Ezkerrez nahiari gaiztotu egin zaio. Bai, bikaine, hor Janiren pilotaka da. Dotore baztertu du ezkerparetara. Eta lan handiak eman dizkie aurkariei. Hainbesterainokoak non eraman gabe geratu den pilota nahi abertiz. Bai, bikaine hor oso ongi luzatu du, eta gaina ezkerparetan nola sartu ezke tanto izateko pilotaka da zen, eta alaxe lortu du. Sakera dator, Iraideri arte. Azera du sakea. Ezkerrera gaizto doa, eta nahiak ezin eraman, eta zeuk aipatu duzuna hemen zola bizia izaki abiadura handia artezake pilotak, eta askotan hanketara jokatzen bada ez ustean harrapa daiteke aurkaria. Bai, batez ere hor azpitik biltzen bada ez, hankata jokatu ezkeo asko ateratzen da pilota, eta beti lan zailegoak die pilotarintzat. Eta momentuz saketik ezaugarri hori gogoan hartuta ondoari dira bi pilotariak, Olatzek 2 egindako baditu ezaugarri horri etekin aterata, eta Iraidek ere bai bat, oraintxe ikusi dugun hau. Bai, ongi hasi die sakatzen, eta badaki ere bai ez, bueno, tantoa saketik hasten dela, eta aukera hori ere baliatu nahi due. Eta garrantzitsua behar bada ondorengoetan Iraiderentzat konfiantza hartu eta partidatik ez ateratzeko, askotan sakez falta bat egiten bada partidatik ateratzeko aukera ere badagoelako, burura mamuak etortzen has daitezke eta. Bai, hala da ez, azkenen horre sake bat utxeiten dozonen urrengo eta pixkoa beldurrekin joatentza, baina bueno, nik uste beste sake pare bat onak ikusi dizkiula, eta hori burutik joan entzaiola. 6. egin dute Olatzek eta nahiak, horre elkarri erasan diote aurrelariak, eta azkenean airez saiatu da Iraide pilota eramaten. Ez du lortu bere helburua ordea. Sakera dator Olatzin sausti, sake luzea jarri du, eta hau ere ezkerparetara urreratu du. Sautilek jaso. Bertizek atzera, Iraidek urrundik jaitsi, baina gaiztotu. Olatzek ezkerrez eraman, berriz ere aukerakoa Iraiderentzat, jokaldin molde berbera. Eta tanto, horre azpitik sartu behar izan du nahi Bertizek, baina ez du eramaterik izan, 5 eta 6. Bai, hor pixkat ezkerrekin konfiantza gutxikin ikusten da nahi momentu honetan ez, egia da Iraidek ongi mozutako pilota izan dela, baina baditxo bizpairu hor ezkerrekin nahiko justu eraman ditunak, eta bai batzutan gertatzen dena ez, ezkerrekin eramaten hasten zanen, eta gutxi egiten pilatzen bazore horrek ere burulana egiten do, eta baliteke banaiak konfiantza pixkoa galdu izana.
Beste sake bat Iraidek, honetan ere txost egin dio pilotak nahiari baina ongi jaso du. Sake bueltan ireki. Ia kontrakantxatik bildu Olatzek, berriz ere moztu, ezkerrez jaso Bertizek, txokoan berriz ere Iraidek, eta iritsi da, doi altueragatik pilota frontisera, eta hor pilota gozoa geratu zaio gero Iraideri altzuena eta nahi zuena egin zezan. Pilota indartsu moztu eta azkenean biak gertu egonagatik ere eramaterik ez batak eta ez besteak. Seina. Bai, horre, bueno, arrisku ere bazen pilota horrek ez, zintzilik etortzen dien pilotaik batzutan bote txarra eraiten du, eta bueno, kontuz edo erne ibili beharreko pilotak izaten die, baina Iraideko songitxoin dio eta gero bikain moztuta bat Antona bere eskutik. Partidako lehen da biziko berdinketa Seinako okorrezpanago, eta beste tanto bat jokoan berdinketa hautsiko duena, zuzen ere herriz ere pilota jaitsi Iraidek, horrengoan txokoko deja da, eraman Olatzek, horrengoan atzera, aire zeraman Antzu Olarrak, berriz ere moztu eta berriz ere motzetik eta azpitik hanketara jokatu nahi izan dio bere helburua lortu arte, kasu honetan ere jokaldi molde berbera erabilita, mozketa erabilita zazpigarrena, eman baitio Iraidek bikote gorriari 7 eta 6. Bai, ongi mugitzen hasi da pilota, bueno, hor moztuta bakimine egiten dula, gaina txosta bilatzen badu areta gehiago, eta bueno, oain tanto batzuk erreskan lortuta 7 eta 6 gorrik aurretik. Datorra burkasakera Iraide, erdi-erdikoa, baina indarrandian aterea, dotor erantzun dio, baina Naia Bertizek. Ja, nire kaltuera eman dio pilotari, Iraidek sartzeko eta min egiteko aukerarik izan ez dezan. Atzera berriz ere luze Olatzek geratu egin da pilota, baina ongi jaso du Janirek. Naiak atzera eta Janirek zabalera, gainera etorri zaio, azkenean nahi bezala ez du jotzerik izan, baina moldatu da nola nahi ere. Olatzek luze eskuinez sartu eta pilota lauter dira arte luzatu eta ezkerreratu gainera. Ezkerrez Sumildarrak eraman, oraingo beste Sumildarranen jokaldia. Jokaldi horrekin aritu dira. Txokoan min egin nahian Zabaletik txokora aurrena Olatz eta ondoren txokoan bertan dejadaren bidez Iraidek egin du min eta dejada horrek aurrekoek baino eraginkortasun handiagoa izan duenez. 8garrena lortu dute Iriartek eta Sotilek 8 eta 6 eta markagailuan alderik arreztazaten partida etetea erabaki dute Antzu Olarrak eta Sunbildarrak. Bai, nik uste guain takadatxo hartuta ez, bikote gorrie, gaina bueno, Iraide konfiantzakin ikusten da, jokalditan asmatuz, goine bikain ezkerrakin indun dejada hori ez usten harrapatu zarerioak. Eta, bueno, bitantoko alde hori gehiora joan ez aldin, bueno, momentu honen gelditu duen ikustere partidue bikote urdinek, eta, bueno, guaini partidu asko aurretik, eta ikusko du zein gainentzen den. Azkar doa partida, eta behar bada pilotaleko azkar hauetan inork alderik hartzen badu azkar joan daitezke partidak, eta horregatik partida geratzea aproposa izan da urdinentzat, aldela gorriak oztu, eta beste dinamika batean partida aldatzen saia daitezen behintzat. Ba, jala da ez, beti eragiten du azkenen hor geldialdi batek, bueno, zure takadatxoa gelditza behintzat lortzen da, ikusko du lortzen duen eta tantoa beraien aldea etortzen den, baina, bueno, beti ongi nik uste garai honen eskatutako atxeden aldi izan dela. Zutitu dira atxeden setetik eta bat berriz ere Iraide Iriarte sakera. Eragin dio punpa pilotari eta geizto Jerri, txokoan barrena, Naiak ezkerrez eraman, eta bueltan aukerako Iraiderentzat pilota jaitsi nahi izan du, baina behar baino gehiago egin azkenerako 7 eta 8 eta berriz ere sakea Olatzek berreskuratu du. Bai, aukera hona zunez, sake hona izan da hasteko, ongi sakatue, gero hor Naiak merituz atera do pilota hori, ezkerrakin oso ongi ateraz, eta aukerakoa gelditu zaio Iraideri, baina bueno, aurrekotan ez bezala, goengoan txapazpira joan zai. Olatzek sake luzea, baina hemen ere txosta joarazin daian. Eta azkenerako txostaren ostean, gainerako biderik eman ezin pilotari Janire Sotilek 8 markagailuan.
Bai, horro dabil ez, saken errentagarritasuna handina bat txost hori bilatzen dunen lortzen, badauzke bi nik usteia txosta jota lortuta, eta horren bile dabil saketan. Sakez egindako 3 tanto ditu eta 2 izan dira jerak esan bezala txostaren bidez eginak, honetan ere txosta jogarazi dio Janireri, baina horrek ez du larraundarra, bete lugarra ez ustean harrapatu. Luze atzera kantxaren erditik, olatzin saustik, eta baita gero Janire sotilak berak ere. Pilota zein gehiago luzatu eta arrotu leian ibili dira bi atzelariak, eta azkenerako erdipareko pilota olatzentzako zela uste izan du aurrelariak berak, eta gero keinua egin dion keinuagatik barkamena eskatu. Nahiari ark sartzeko moduko ere izan zezakelako atzerak etorri behar izan du pilota altxatzera, eta behar bada hori hobea zen nahiarentzat, atzelariarentzat. Ba, ongi bazortutako pilota ez, izan da horre lanak zaie ez, zail jarri dizkio bai aurrelariri bai atzelariri, olatz bera joan da pilota hori eramatea, baina Janire hortan oso ongi da ez, pilota bikain baztertzen. Orain ere txostaren bila jo du, saketik iraibiri artek, eta nik usteia da partidaren zein garaiten gauden ikusirik konturatuko zirela. Ezaugarri horrek kantoren bat eman diezaiekela, eta hemendik aurrerako sake guztietan txosta bilatzera egingo dutela. Sotilek arratu bai, baina gehiagitxo ezkerparetan zein goiko koltsoian izan da goian, eta beraz tantoa urdinek lortu dute, bederatzika. Bai, oengoan gehiagi arrotu du ez, zai da hemen, nahiko toki bada ez, pilota arrotzeko, baina oso gora joan zaio, eskunpixkoak ateatu zaio, eta gora aldein dio. Sake luzea ezkerrez edarki erantzun dio Janire Sotilek. Erdiko pilota nahiak, baina antza denez ez du. Ark espero beste gozatu egin duen keinuagatik, hau baztertua, eraman. Iraidek ireki eta gero olatzek atzeratu. Eta gainera etorri zaio Janireri, hor behar bada pare bat pauso atzera egin beharra zeukan. Konturatu denerako gainean baitzuen pilota. Bai, hoi da ez, nik uste berak uste baino gehiago tiratu dela pilota horrek goiko posturen presteola, baina azpitik jotzeko egoki guazen pixko bat itxoiteko pilota zen, eta hor gainea etortzekin gaizki eman dio pilota horrik. Aurretik berriz ere markagailuan Gipuzkoarra eta Nafarra, 10 eta 9, sake gaizto hau ere, ezkerparetara itxatxia, baina dotore jaso. Janire Sotilek, olatzek atzera, aburrago orain, aurrera etorri da Janire pilota altxatzera. Berriz ere Sotil sartu da. Zauztik pilotari pasatzen utzi behar izan dio. Eta gero bertizek atzeratu eta gaiztotu. Olatzek fronti sartire, baina indar handian, iraide atera du bere tokitik, baina berriz ere etorri da aurreko kuadroak zaintzera. Hoi duenez, Janirek eskatu eta atzeratu. Naia ator zabalera bildu. Txoste egin dio pilotak Janireri, baina ez dakit, iritsiko den. Gutxi falta izan zaio, baina txapa jo du azkenean pilotaka da horrek. Eta beraz, lanerdietara aurretik, olatzetan naia iritsi dira, 11 eta 9. Bai, nik uste dut guain pixkoat bikote urdinek estrategiere aldatu dula ez, atzea bilatzen nahi dien, ikuste, Janire bilatzen nahi diela, ikusi du hor momentu baten Iraidek mamine egiten zula ez, jokun sartzen zenen pixkoat joku aldatuta eta mozketa ekin mamine egiten zula, eta guain ikuste atzelari gehiago bilatzen nahi diela, eta horrek emaitzen mandioala ez, momentu honetan. Olatzen sakea, izango da, ondorengo tantoa abian jarriko duena. Kantxaren erditik abiatu da, ezkerrera gaizto gainera etorri zaio Janireri, baina ekartzeko arazo handirik ez du izan. Aurrera dator orain eta dotore atzeratu, ia bosteraino. 4 eta 3 laurdenetik pilota luzatu bertizek, eta baita aurrera xeagotik Sotilek ere gerria sartu eta berriz ere toki berera atzera, bosteterditik eraman eskuinez. Janirek eta horra irez sartu da iraide, baina ez du bat ere gozatu, 12 eta 9. Bai, aurreko baten antzeko ez, azkenen konfiantza dauke horre eskuin bolea horrekin, oso ongi sartzen du bolea,
baina kasu honetan bi aldiotan ez zaio eskun sartu pilota hori, eta bueno, Txapazpira kasu honetan. 12-9, sakera dator Olatz. Sake luzea, hau ere gorputzera atera nahi izango zuen, eta hainbatean lortu du bere helburua. Naiz eta aurreko batzuetan bezain beste zetorri, aurkariaren gainaldera. Iraidekien tartea luze jokatu du, nahiak eskatu eta atzeratu bai, baina sobera 10-12, eta ez dakit beste pilota baten bila ezate diren joango. Gorriak ordadiltza zalantzan, baina azkenean pilota berberarekin jarraitzea erabaki dute, 10-12. Kasu honetan ematea joango zen nahi eta azkenean gora joan zaio. Bai, hor askatu indio ez, eramatea bakarrik ez, ematea joan da, eta bueno, hor altura gehiagoekin gora joan zaio, eta hor dabiltza ez, tanto batzuk itea lortzen du, baina gero bi bikotek ere utxegite batzuk pilatzen ditu, eta hortxe dabiltza ez, ezin hautsiz, eta pixkat urduritasun horrekin esango nuke ez, goendik oso eta askatu gabe ikusten dituzte lau pilotari. Izan liteke eta elkarren gandik oso gertu dira, bitanto ez baitira deus, baina alere ekarri egin behar da desabantaietxoa, eta beti aurretik joaten denean lasaiago edo lasaixiago joko dezake pilotariak. Ez dugu aipatu sarrerakoan, baina partida honek behar bada beko zuloan dauden bibikote direla kontuan hartuta garrantzia izan dezake 3. posturako baino gehiago. Txapelketaren herena izango dutelako gaurko partidarekin bibikote hauek, eta laburragoa denez beste txapelketa batzuetan baino hori gaxa, puntuak lehen pilatzen hastea hobe. Bai, dudik gabe hor, baina, sailkapena ikusten Gomez eta Sagardui 2 puntekin dieia, eta horrek, suposatzen do, atzetik daudena, kostako zaioala ez, 2 puntun jabe eitea, eta gaina, lehen promoziontan egie da finalerdik ez diela ongo, eta, lehen bi sailkatuko diela zuzenen finalea, orduan, lehen bailen puntuk pilatzea komeni da. 13 eta 10 markagailuan, 3 tantoz aurretik dira orain, aurrekoa haientzat izan baita Olatz eta Naia, eta beste tanto bat jokoan, atzelarien artean pilota. Lauterritik sartuko da bertiz, luze. Kiberetik orain Sotil. Olatzek ezer egin ezin, eta azkenean Naiak zabaladerako bidea hartu du, eta ongi azeratu. Horrengoan ere, ari toki utzi eta berriz ere toki berera atzera. Atzelaria kargatu asmotan. Olatzek jaso, eta gero Iraidek atzera, frontik sartiko pilota. Naiak altxa eta atzeratu duena. Ezkerre zeraman Naia bertizek, Janire sartuko da orain. Nien tartera jaitsi, aurrera etorri da Naia. Iraidek ere pilota bajatu. Berriz ere aurkariak behartzeko asmotan. Horrengoan ere toki berera, kantxaren erdialdera, eta gero Gerria sartu, eta 5 eta erdira bidali du pilota ia. Naiak atzera, hau ere fronti sartiko, baina karga badaramana, azkenerako ez dineraman ez dinaltxa. Janire Sotilek bazera man karga, eta azkenean horrek abiadura horrek utzi du, jokozkanpo Janire. Bai, hor, eramatekoa zen pilota ez, hor da biltzen ikuste konfiantza pixkoa falta zaioala lau pilotariri ez, bere burungan pixkoa geixo sinistea, hor de, tanto nakinagatik ero txoite batzuk pilatzen nahi dielako, eta nik uste hoxe ez, urduritasun horrekin behintzat hankak nahiko lotuta dituela, eta horrek batzutan ere egiten du ez, hankak ongi hartzen ez dienen, gero golpeoa zailegoa izaten da, eta utxegite batzuk pilatzek ere horrek ekarri dezake horrek. Eta partidaren hasieran alderantzizkoak izan dira kontuak, atxeden setera Olatz eta Naia etorri direlako, eta orain beharra sentituta partida bigarren erdiaren lehen erdian eten dute Iraidek eta Janirek une partida hau ere atxeden hartzeko. Bai, momentu hona zen gelditzeko ez, ja partidu erditik aurrera goaz, 22ko ezain beste falta, lautantoko aldea 22ko bideo honetan errenta polite da, eta nik uste momentu honen gelditu duela partidu ez. Eta berriz ere estrategia, taktika izan da hemen atxeden hartzera Gorriak eraman dituena.
Bai, dudik gabe ez, azkenen pilotaleku, olako ezaugarrikin pilotaleku baten gortzea partidu oso zaila da ez, izan hor, lurrek dun ezaugarri horrekin defenditzea asko kostatzen delako, tantoak normalen azkar joaten die fisikokin ikuste arazoik ez daukeala, baina estrategikoki gelditzea komenizitzaien eta alaxe indu. Lautantoko zuloa kontu markagailuan 14-10, Olatzin sausti etorri da sakera, gaizto jarri du, txoste egin dio pilotak Janiri eta azkenean eramaterik ere ez, kolpea tira bai, baina kontrolik gabe Zabalaldera 15-10, beste sake gaizto bat. Saketik asmatzen nahi da bereziki ez, hor duda inazten dio, txosta jokote dun, ezkerparetara aterakote den, eta nik uste ez dakizen magarrena dauken sakez. Laugarrena, unei, lau sakez ja lortu ditu, eta beste askotan aukera ere sortu gero hor aurren pilota argi hartzeko, eta nik uste saketik mine iten nahi dela. Eta alakoetan txosta joko ez joko zalantzan ibiltzea zaparte abiadurak ere badu garrantzia, pilota hau asko irteten da. Zoruan barrena eta are gehiago kontuan hartuta pilotalekua azkarra dela berez, saketik mine egiteak tantoa eman dezake eta tantoa ematen ez badu oso bideratuta utzik ero sake bueltan tantoa egiteko, baina hori ikusterik ez dugu izan, saketik gari baitira lortzen, eragikortasunik gehien nola iraide ala Olatz. Olatz bereziki ez, beti txostorren bile eta oso bizi dabilki pilota, eta Janire restoan oso ez dabil gustora ez, hor ezaki oso ongi nola jarri, eskuinekin jarri, ezkerrakin itxoin, eta hor mina hundi egiten nahi da, eta lehenengo pilotak adakin gaina tantoa lortzek, errezasun ematen dio ez, bikote urdinei zulo hori irekitzeko, eta momentuz markagailun alde desentea lortzeko baita birako bide hortan. Eta beste bi elkarren segidan, eta dagoeneko baditu 6 gisa horretan amaituak, Olatzin saustik eta orain berezeki tantoa bukatu denean, saketik aurkariei tantoa sartu dietenean burua makurtu du Janirek eta keinu horrek ezagundu partidatik irteten hasia dela dagoeneko hainbeste sakera eman gabe utzeak ere etxipena dakartiolako, nola ez pilotariari. Goengoan ikuste iraideko songi lagundu diola ez, bolea sartu da eta sake hori kenduta eta behintzat jokun seitzeko aukera jarrita. Eta tantoa jokoan zela aurreko pilotak adetan benga esan dio iraidek Janireri, hemen elkar lagundu beharra dago. Partidatik atera ez daitezen zuloa hain handia denean, zazpi tantokoa denean, aurrealdean aukerako pilota izan du biparetakorako, eta naiz eta oso aurretik jo dotore egin du eta tantoa lortu. Etzen erraza hain aurretik halako jokaldi bat egitea. Ikusten da iraide jokatzeko daola ez, arriskutsu da hor aurren beldurri gabea da, ongi jokatzen nahi da, bere aukerak baliatzen, eta atzetik pixkoat laguntza hori jasoko balu, eta konfiantza gehiokin ikusiko baginu Janire beran, ikuste partidun sartzeko bidea euki dezakeala ez. Olatzen aurreko sake boladetan bere utzi dutenez, iraide utzi dutenez ere bat jokoz kanpo, horrek ere grina areagotuko zion behar bada, eta orain aukera duenetan garbiak ez badira ere, Janiri laguntzearen ikuste gehiagotan ikusiko dugula sartzen ahal egintzen behintzat. Eta badaki berak ere, berak norbaiteko aurren mine egiteko aukera badau bera dela, eta saiatu beharra dauke ez, partidu norantzko aldatzen. 11 eta 17 oraindik ez dago hau ez amaitu da ez erabakita inondik inora, eta bada, oraingoan gorriek sake hartuta tanto boladatxo bat egin dezaketen, Olatz sartuko da eta atzera berriz ere. Hemen urdinen helburua badakigu zein den, Janire kargatzea eta aurrean iraideri pilotaka da aukerakorik, aukerako pilotarik ez etortzea. Posible baldin bada, nahiak gozatu eta darrandian 6 eta 4 denera, Janirek eraman berriz ere aburrago pilota, baina abiaduran berberarekin, oraingoan jaitsi, iraide sartuko da, beste ormabikoa eta bestea baino laburrago, eta tanto zilipurtik aibili da lurretik Olatz, baina bere burua bota badu ere eramaterik ez du izan, beste jokaldi on bat iraidek, aurrekoa baino laburrago esan bezala, baina emaitza berbera izan duena, 12 eta 17. Saiatu beharra dauke ez, azkenen hor konturatzeako eta batez ere Olatzek saketik mininda markagailun alde indioa, 17 eta 10 arte, eta guain mintzat bi tanto erreskan lortuta, pixkate tanto pare gehiago lortuta, partidun sartzea lortuko lukea. Sake dator aurrelari Zunbildarra,
Luzte jarri du eta Gaizto ere bai, hor gorpuzera jokatu dio, baina ezkerrez ederki jaso. Naia Bertizek, sake bueltan Iraidek jaitsi, Olatzek eraman. Iraidek berriz ere zehaztasun handiagoarekin behar bada jaitsi. Eta biparetako jokaldia egiten saiatu da berriro, baina txapa gainera iritsi gabe geratu da. Zunbildarraren kolpaketa. 18 eta 12. Bai, aurreko jokaldin oso antzekoa ez, goengoan Meritxu Zolatzeke pilota hori, oherki etxitako pilotari eramatea lortu do, eta berriz aurreko bidetik bipareta horrekin bukatu nahi izan do, baina goengoan txapazpira joan zaio ez, eta bueno, egia da saiatu beharra daukela, eta margen txikigoa dela utxegite horietako ez, 22ko txartel hori, gertugo daukelako bikote urdine. Kantxaren erdira orain baina abiadura handian, Janirek eskuinez eraman, berriz ere kantxaren erditik minegin nahi, Iraidek jaitsi, nahiak eraman eta txokoan barrena luze eta indartxu ezkerdez jaso. Janire sotilek, Olatzek atzera, eraman Iraidek eta berriz ere aurrera etorri. Aurreko kuadroak zaintzera eta hor gero pilota erori egin zaio nahiari, baina uste dut hor urrundik jokaldi bat egin nahi ote zuen aurreraka etorri baita eta pilota jotzerako berantzko efektu hartu baitio pilotak beraz hor akaso urrundik dejada bat egitea izango zen haren helburua. Bai, hor zabalen zulo hundia zeonez, hor ikusten zen, Iraideia txokoan harrapatuta zeukela, ideia ona zen eta atera ezke hori tanto izateko aukera eukiko luke, baina, ez zaio behar bezala atera jokaldi hori. Eta berriz ere sakea Iraiderentzat eta aukera orain hemendik aurrera beste tanto sortatxo bat egitekoa. Gorriek. Sake hau labur, baina Gaizto, nahiak eraman. Eta berriz ere Iederentzat aukera, baina azken unera arte itxaroteagatik uste hor Gaiztotu egin zaio lapilota. Ezker paretara asko sartu zaio eta azkenean nola edo ala jo du, eta erasorako pilota azkenean ia defentsako bihurtu da, eta azkenean ez da iritsi, frontisera. Bai, ezker paretan asko sartu zaio hor goiko posturetik zaintze honez, eta hor goitik hola baztertzen denen oso zaie da pilotari ateratzea, eta goengoan ozta badare txapara joan zaio. 19 eta 13, sake atera du berriz ere, Olatzek ez eta gustora geratu antza denez egin duen keinuagatik ateratako sakearekin, baina ez kenioken antzemango, keinuagatik izan ez palitz, tanto balortu dute eta. Bai, errestoan dabil inkomodo Janire ez, konfiantza galduta, eta nahiz eta orain, sakea eramatekoa zenez, ez da lortu ez dara pilota hori eramatea, eta nik uste saketik, sarraski handi xamarra egiten nahi zaiola, eta hor da hola, momentu enten markagaiun daun alde hori ez. Iraide sartu da orain Janireri pilota bat kentzearen, atzera gero Olatzek. Ea nahiak zer egiten duen, atzera. Luze, hemen abailduta dagoena are gehiago ondoratzea baita. Askotan errazena eta nik uste lauretan burumakurren Janire izango dela, sake batzuk utzi dituelako eraman gabe. Eta azkenean bera kargatzea eta Iraidek aukerarik ez izatea da partidaren lehen erdian ez dela aipatu dugun bezala urdinen helburua, eta ez dakit hor odoldua ikusten diot Praka Olatzi, ez dakit hor zauriren bat egingo zuen. Odola nabari baitzaio hanketako batean, Prakan. Bai, nik uste leheno zabalea joan den baten ez, bakitxon bat egin izan dula, eta hoxe ez. Ere zauriak sendatzeko modurik onena garaipena izango da eurentzat, pilota moztu egin du orain honetan Iraidek eta 14 lortu dute, eta oraintxe beste pilota bat ateratzea erabaki dute. Gorriek urdinak ohituta zeuden pilota aurreko pilotara eta beste bat ateratzearekin akaso dinamika aldarazteko aukera eta hor lekiekelako ustean aldatu izango dute materiala. Bai, ikusiko du ez, ja gutxi gelditzen da 22ko bideontan ongi bideratu daukea partidue eta ea gai den bikote gorrie azkeneko susto bat emanteko bikote urdinei. Ozka egiten ale eginduko zaizkie, baina ez dakindik askorik lortuko duten akats bat pilatzea
ez delako oso lan erraza, ez delako oso lan zaila. Naiz eta partidak istea izan, hemen pilotan dagoen eginkizunik gaitzenetakoa. Janirek ekarri eta Olatzek aukerakoa izan lezake orain atzera, berriz ere luze, airez eraman Iraidek eta kolpe txar bat hartu du eskuan gainera. Segituan esku bata bestearekin joratu baito. Eta orain ere Zabalera abiatu den honetan kexu dantza. Lehen airaz sartutako eskuaz. Olatz sartuko da berriro, atzera, luze. Orain ere atzeraka etorri behar. Urruntzelako Janire. Jokaldi ona eta gero horre Olatzek jaso bai, baina bigarrenean jaso duela iritzi dio Carlos Uriz Nafarroako Pilota Federazioko epaileak hemen ikusiko dugu. Ez da oso erraza ikusteko hemen aurretik, Olatzi nik uste lehen botean eramana izan dela irudituko zitzaiola behar bada, baina ez da erraza hor bigarren botea eskua sartu aurretik edo ostean egin duen erabakitzea. Egia da txorta jo dula ez, eta hor bote txiki ingo zula, baina bere gorputzekin tapatu du, eta bai epaientzat bai hemen atzetik ikusteko zaila da ez. Egia da pilotarin sentsazioak askotan, jakiten dela ez, lehenengoan bigarren eman duzun, Nolatzeko oso argizun pilota hori lehenengoan eraman dula, eta baliteke ala izatea. Eta bestela ere, pentsatzen dute epaileari zalantza egin araztea ere, ez dela lan zaila izango, badazua da, erabaki aldatzeko aldatu behar baldin badu. Baina tira, alere ez da aparteko ezer gertatu, 22 eta 15 amaitu da lehen partida hau eta 3. postuaz Olatzin Sausti eta Naia Bertiz jabetu dira. 4. geratuko dira horren bestez, gaurkoan garaipenik lortzerik izan ez duten, iri arte, eta Janire Sotil eta promozio mailan behar bada sailkapenari dagokionez gauzak apur bat erabakita utzitzaken garaipena, batzuk birekin dira eta orain iri artek eta Sotilek 2 puntu horiek harrapatzea ez dakit lan oso erraza izango den. Zaila izango da ez, egida buelta berriz buelta falta zaioala, baina 2 puntu erdi estea zaile da, denak partidu gorrak dielako, baina lanen segi behar da eta zergatik ez, saiatu bukaera arte puntu hoik eskuratzen eta mendik aurrera puntu pilatzen hasten dien. Azkar partida honek utzi dizkigun estatistikak errepasatuko ditugu. Iraidek tanto sorta eder bat egin du. Moztuta 4, sakez eta dejadaz dana, eta biparetaz beste 2 ere bai, 8 beraz orotara, galdutako 4 pilota izan ditu. Janirek 3 galdu ditu eta bat egin atzean. Olatzek saketik 7 sartu dizki aurkariei eta bakarra galdu du eta Naia Bertizek aurkariei baztertutako pilota bat jarri die eta 2 utzi ditu eraman gabe guk galdutakotzat zenbatu dizkiogunak. Partida esan bezala 22 eta 15 amaitu da eta txapelketako lehen puntua lortu dute Olatzin Saustik eta Naia Bertizek. Azken putz geratu dira sailkapenean Iraide eta Janire, baina oraindik beste partida batzuk ere geratzen dira eta egoera iraultzen ahalegintzeko aukerak izango dituzte ondorengo partidetan Iraidek eta Janirek eta baita 3. postutik goragoko bidean jarratzekoa ere Olatzek eta Naiak haiei geratzen zaizkienetan. Beraz hemen oraindik gauzak erabakita edo baldin badaude ezin esan daiteke bikote lau bikoteetakoren bat pasatakoa denik. Final handi horretara oraindik txapelketari partida batzuk geratzen baitzaizkio. Eta hau esan da orain gaurko 2. partidarekin sartuko gara. Pilotariak ikusten ariko zareten legez atera dira, beroketa ariketak egitera. Eta 2. honetan lehen mailako txapelketak hartuko du protagonismo erabateko Lekunberriko jaian pilota leku honetan. Gorriz ariko dira Ortezko lanetan etorri diren beste partida baterako deituak ziren Leire Oskoz eta Naroa Agirre eta Urdinez egingo diete aurre Ainoa Ruiz Infantek eta Oiana Ordegozak. Berehala etorriko gara berriro partida honen aurretik sailkapen errepasatzera, baina orain pilotariei beroketarik eta egiten utziko diegu.
Bigarren partida zein izango den hortxe duzue kartelean iragarrita, esan bezala Leire Oskozek eta Naroa Agirrek jokatuko dute batetik Gorriz eta Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Ordegozok egingo diete aurre urdinez, baina gaurko partida ikusi aurretik sailkapena errepasatzean ikuste komenigarria izango dela. Sailkapen buru dira hiru partida jokatu eta 2 irabazita Iturriaga eta Mendiburu 17 puntuko aberasiarekin. Bigarren bakarra jokatu eta ura irabazita Barrokal eta Arrastia geri zaizkigu 8 puntuko aberasiarekin. Partida kopuru bera jokatu eta irabazita dute Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oian Ordegozok ere, batetik bat eta urkariak 21 geratu zirenez puntu bateko aberasia. Laugarren postuan 2 jokatu eta 1 irabazita Aranburu eta Mujika eta minus bosteko aberasiarekin. 5. postuan 2 jokatu eta 2 galduta Oskoz eta Agirre, punturik gabe eta minus 18ko aberasiarekin, eta azkenik 6. bakarra jokatu eta ura galduta minus 11 puntuko aberasiarekin. Janeritzarrieta eta Leire Galeano gaurkoan 3. dute Oskozek eta Agirrek, eta 2. Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Ordegozok, eta oraindik ezin da esan txapelketa sasoi kritikoan sartu denik, partida asko beratzen zaizkiolako promozio mailakoari baino gehixeago, sailkapen fasea 2. mailako txapelketan baino luzeagoa baita, besteak beste txapelketa honetan, baina badazpada gaurko garaipenak mesede egingo lieke Naroari eta Leireri jena, 2 jokatu eta orain arte bat ere irabazi gabe direnez, puntua lortzeak bestelako sentsazioak lortzen laguntzen baitu. Bai, dudik gabe esan duzun bezala ez, guainik ez da inondik inorare erabaki horra izanen, baina garrantzitsue bai ez, bikote gorrintzat azkenen 3. partidu daukea eta puntu ipilatu gabe geldituko balie, hoixe ez, beti batez ere burulan horretako edo konfiantzarako bai eragina garmena izango lukela, eta kontrara puntu hori lortuko balue berriz denekin hor jarriko lieke ez, azkenen denak puntu gehienak puntu batekin daude, eta hor saltxa handi xamarra dago, baina egia da urdinentzat hainbesteko presioik ez dela, baina Gorrik presio pixkoat baduela alde hortatik. Atzeko zaurrereko bidea egin zuten sopuertako partidan Ainhoak eta Oianak, atzetik izan zirelako partidaren 2. zatia ondo sartuta egon arte, ia 18. tantor arte edo buruz ari naiz eta zuen kontra Iturriagaren eta Mendibururen aurka, baina azkenean atzetik etorri gainditu eta gainditzeaz gainera garaipena ere lortu zuten, eta zuek hortxe geratu zineten gozori gabe, garaipenik gabe, 21. Bai, hori da ez, partidu estu izan zen ozinek irazizaken partidue, bukaera arte lanen seitu zuen, eta lan horrek emaitze mantzioan ez, 22 eta 21 markagaiun eta garaipena beraientzat, eta puntu hori hortxe daukea, eta puntuk azkenen balio due, ikusten da ez, garesti ongo diela puntu guztike, eta bakarra baduen momentu hontan, eta gerorare baliagarri izango dena. Eta berriz ere pilotalekura etorriko naiz, behar bada Ainhoarentzat hau mesedegarri izango da, azkarra da, eta pilotalekuan zorutik haintzistu urtetea pilota urdinentzat mesedegarriago gerta daiteke, akaso? Bai, nik uste baietzez lurren hainbeste ateratzekin eta pilota, hor azpitik azkarri biltzekin, Ainhoari osongi datorkion pilota leku dela esango nuke, eta Oiana berarire bai ez, oso golpeko pilotarik die, pilota bixi ibiltzen duen pilotarik, eta bizitasun hori aprobetxatzeko gaurkoan pilotalekua proposa daukea. Eta behar bada lehen partidan aipatu dugu, partida luzatzeak ez du akaso hemen logika handiegirik, baina luzatuko balitz Naroa prest lanerako oso pilotari oso azelari segurua delako. Bai, hoi da ez, Gorrik sendotasun hori badue, oso bikote sendoa osatzen due, utxegite gutxi pilatzen dituen normalen, eta sendotasun hori badauke, baino gaur garrantzitsu izango da ez, batez ere erasoan asmatzea, zaie delako pilotaleku ontan partidu gortzea. Prest dira lanari ekiteko lau pilotariak, orantxeari da Kirol Jertxe erantzten Leire Oskoz, erakoek kenduak dituzte dagoeneko, pilotak jaieren sartskita bildu, eta une batetik estera emango zaio hasiera partidari, azkenengo sakeak atera nahi dituzte Ainhoak eta Leirek, orantxe dutelako aukera partidan erabiliko dituzten pilotak ezagutu eta probatzeko,
eta hori beti izaten da esategarriago aurrena beroketarako pilota batzuk erabili dituztelako eta hauexek izango direlako gero partidan zehar lanerako izango dituztenak. Bai, eta batez ongi berotzea ez, hotz da pilotalekun nabaritzen da, eta bueno, ongi berotuta ateratzea garrantzitsua izango da. Bai, kanpo aldean ere hotz egiten du, baina barru aldeak ere ez dira oso toki beroak, pilotalekuak ere neguan ere ez dira beroleku izaten, nahiz eta udan gero akaso jendearen poderioz, jendea pilotaren poderioz beroa kanpotik ere etorri. Eta tira, beroketariketak eginak dituzte, ondo jantza denez, eta badoaz lau pilotariak kantxaren erdira jendaurreko aurkezpen egitera, Gorriz esan bezala, Leire Oskoz eta Naroa Irre, Urkinez, Ainoa Ruiz eta Infante eta Oian Orbegozo epaile lanetan lehen bezala. Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Urizek jardungo du, esku eman die lau pilotariei, zorte opa eta hortxe doagora, Leon Castilloa, kolore gorria ikusi diogu txapari eta beraz Leire Oskozek aterako du gaurko bigarren partidako lehen sakea. Bai, ikusko dure, bueno, azken orduko aldaketa horrek nola eragiten dionez, bueno, asteazkenen entrenatzen izan ziren, entrenamendu ona burututa die, baina egia da, ono berez asteburuntan libre zuela, partiduk ez zeukeala, eta azken orduko dei horregi erantzun behar izan dioala, eta bueno, ikusko du ez, espero horrek eraginik ez izatea, eta Oianak eta Ainoak aldiz, bueno, hasieratik jarrita zeukean partidue, arerioak bai aldatuko zaizkioala, baina alde hortatik aitzaki hori behintzat ez du izanen ez. Atzo eguerdian etorri zen aldaketarako deia, baina lanerako pres dira, entrenamendu onak eginda, astean zehar eta ez dut uste partidari beldurrik izango diotenik, nahiz eta berez gaur ez zuten ego behar. Hasi da kontu partida eta aurreko kuadroetan aurrelariak protagonista eta Joko Nasle hor ikusi dugu kantoa Leire Oskozek lortu duela eta lehen da bizikoa beraz. Bikote Nafar Gipuzkoarrenentzat, bat eta huts. Bai, esona ez, horre Ainoak bitximozutako pilota horrei aurreatuta ezker gantxoz erantzun dio eta tantona Leiren eskutik. Sakera dator, Lanztarra, eragin dio punta pilotari eta atera du. Gaiztotu egin zaio, Oianari baina jaso, kontrakantxatik Oskozek bildu, Orbegozok eraman, Naroa sartuko da lehian, atzera, luze pilota haste du, txoste egin dio gainera pilotak Oianari baina jaso, Txokoan barna berriz ere indartxu moztu, Leirek, Oianak eraman eta gero bien tartera txostaren bila Naroa eta azkenean lortu du bere helburua, bi eta huts. Bai, bueno, hasiera hontan kostako da pixkoa pilota lekurarei hartzea ez, oso... Gainera nik uste espero baino laburrago beratu zaiola azkenerako pauso bat abiadura handiagoan hemen behar izan baitu pilota joko bat zuen eta horrek ere akaso nahi bezala ez jotzea eragingo zion, baina txosta aurkitu duenez tanto eman di horrek bikote gorriari, gero ez ustean errapatu duelako era bat efektu horrek Oiena. Bai, ala da ez, gero, bueno, ikusiko da ez. Ze pilota ateatzen duen bikote bakoitzek, nik uste Naroa eta Leirek motel showa den pilota dabilkiela, bueno, badakielako sendotasun horrekin mine egiten duela, eta aldiz gero, bueno, batez Ainoak sakea baliatzeko pilota bizixegoa aterako do, eta, bueno, ikusiko da ez, alde hori nik uste kantxan gero nabarituko dela. Beste bat gorrientzat hiru eta huts markagailuan, pilotaleku azkarretan gainera boladak alde batera edo bestera joatea errazagoa gerta daiteke behar bada eta ez den partidari gausten hasierako zatian bikote batak alde nabarmenegirik hartzen duelako. Bueno, sakea baliatuko du ez, azkenen sakea hartuta takadatxoa itea, bueno, normala izango da, azkenen pilota leku klase honetan basaketik mina hundi egiten delako batez ere oso lantzaiek dielako atzelarintzat eta bueno, hori nik uste gaurkoan enarituko dela eta gehiago Ainoa kontun hartuta ze sakatzaia denez. Laukarria askatu zaio Naroari, baina atzetik laguntzaileak ere badituzte eta Ainoa eta Andre Aldaregiak lotu dizkio Laukarriak takoekin jalakoak egitea azbaita beti errazena izaten. Hiru eta huts eta beste tanto bat jokoan Leire Oskozen sakeak martxan jarria.
Ake hueltan moztu, Ainoak jaso eta Txoko Barrena leire baino luze pika. Oianak gero batzera, edarki jaso du baina Naroa Agirrek. Berriz ere, frontisardiko pilota, aurrera etorri da Naroa eta bildu. Zabalera orain Oianak, leirek jaitsi, urruntik eta ez zen, horrazta, hondik jaistea. Baina dotorren gindu. Ainoak aurrena agindu eta berriz ere luze atzean Pilota jarri, aukerakoa etordakion orain, ez da ausartu. Jokaldia egitera, berriz ere atzealdea kargatu nahi izan baitu. Luze Oianak ere, bost ederritik eraman Naroa Agirrek. Ainoak jaitsi, ezkerreaz eraman Naroak. Berriz ere Txokoan Barrena luze eta indartxu, Naroak atzeraka etorrita jaso. Ainoak zabalera eta tanto guztian zehar ibili dira erasoan eta aukera garbia ikusi orduko dejada egitera jo eta tantoa lortu dute. Bai, nik uste esan duna ez, hasieratik Ainoantzat oso pilota leku egokia da, pilota oso bixi edo bai, bixirina igual berak ibiltzen du ez, hor azpitik eta pilota leku oso ongi datorkio eta bueno, guain ikusi da ez, tanto guztintzar nola dominatu duen da bukaeran bikaineba hor zabalen indun jokaldie. Berriz ere sakera dator, Otxandigarra denborari galdu dabe, sake luzea jarri du ezkerparetan, 6 terditik ongi jaso du, naiz eta gainera etorri, pilotak eraman abiaduraren ondorioz, Naroa Agirreri. Bien tartera jaitsi, Oiana etorri da aurrera eta jasotzeaz gainera atzeratu ere egin du. Naroak eraman. Ainoak bien tartera jaitsi. Luze gero, irutarditik Zorti bertxura irutardira Naroak eta ederki jaitsi du Oianak eta azkenean tantoa lortu dute. Bai, Oianak oso ongi jesten du pilota eta gaina abiadura hundin ez, eta hemen nolako abiaduran jesten balin badozo, ezker pareta hoi bilatuz oso lan zailek die defenditzeko eta bikaine lortu duen tantoa. 2 eta 3 markagailuan, 3 eta huts hasi dira aurretik Leire eta Naroa eta segidan egin dizkiete bi. Ainoak eta Oianak. Sakera dator berriz ere Bizkaitarra. Abiatu du korrikalditxoa, eragin diogun pilotari eta atera duzatea. Gaizto doa, edarki jaso alere. Naroa Agirrek, Txokoan utzi du Ainoak, Leirek jaso. Oianak gero luze atzeratu. Baina ondo eraman du. Naroa Agirrek, bien tartera luze moztu Ainoak, atzeraka etorri da Leire eta ark eraman du, gero Oianak atzera eta baita luzeago Naroak berak ere. Gaiztotu egin zaio pilota Oianari baina jaso, Leirek zirrizta gaiztoa, Ainoak altxa duena. Oianak jaitsi, Leirek eraman eta aukerako orain Ainoarentzat bien tartera pilota azkenean, baina ongi jaso du hor Oianak ez die komunikazioak utxe egin urdinei eta azkenean hor jokaldi egiten hasi da Leire eta kanpo aldera, kontrakantxara joan zaio Iruna. Bai, aukera hona zen hor zabalein duen dejada, baina merituzkoa aurretik Ainoak berak eraman duen pilota ez, hor oso ongi etxetako pilota izan da, abiadura hundin, tanto izatekoa zen pilota Ainoak moduari harrigarrin eraman du eta defentsa lan horrek, gero aukera mandioa tantoa lortzeko. Irunako boladatxo bi ikusi ditugu orain arte, lehendabiziko Irurak gorriek egin baiti duzte eta ondorengo gainerakoak urdinek. Zeinen aldera hausten den eguneko lehen berdinketa. Atzelariak pilota luzatu nahian, luze nola batak ala besteak. Pilota gaizto, eraman eta azkenean barruan da. Naroarena kontrakantxatik bildu eta luze jarri zabalean barna Ainoak, Leirek jaitsi eta azkenean tantoa lortu du. 4-3. Bai, ongi etxitako pilota izan da ez, hor abiaduran ibiltzen bada eta hor ezkerparetan sartu,
lana komplikatzen die eta ongi, hor, Leire. Zapatazolak justitzera etorri da, Zibentxetera Naroa Agirre, pasa diote pilota aurkariek Leire Oskozi eta bat orsakera lantzeko pilotaria. Sake luzea ezkerrez bikain eramana Oiana Orbegozok, Naroak jaitsi, abiadura handian doa pilota baina ongi jaso du Ainoak, prest zegoen seinale Orbegozok atzera eta Naroak ekarri herriz ere lana Naroari ematen ari zaizkio orain nola Ainoa ala Oiana, oraingoan Leire behartu nahi izan dute, baina Naroa presten Leire behartu dutenerako urrengo pilota eramateko, oraingoan berak jarri du atzean luze eta hor pilota jaisten hasi da Leire eta lurrera joan zaio. Bai, merituzko pilotatea duna Oianak ez, Naroak ezkerparetan bikain sartutako pilota izan da, eta guen Leiren ikuste hor pixkat azkarregio diola ez, golpe hori pixkoa pilotai geixio erortzen utzi behartziola oso goitik jodor mozten hasteko eta batzutan garaizkan jotzen denen hoxe gertatzen da ez, eskun sartu gabe gelditzen dela eta txapazpira alde egiten dula. Sakera eta hor Ruiz Infante, ator korrik alditxoan, atera dio punpa pilotari, eragin dio punpa pilotari eta atera du sakea, gaizto doa, edarki eraman alere Naroa Agirre, beste sake bat atzera, bostetarditik hau ere jaso. Naroak, eta orain gauza bera egin nahi izan du, lehen Leirek egin duen gauza bera egin nahi izan du Ainoa Ruiz de Infantek, indarrandian pilota jaitsi, baina txapa bera joan zaio. Bai, bixi da bilki pilota eta mine egiten, baina goengoan beragi joan zaio ez, horrongi motzen du pilota, edo batzutan dejada egiten saiatzen da ez, egiedan Ainoan dejada berare oso bixi eta azkarra izaten dela, bi jokaldik egiten ditu modu beretxun, ezakiz zehazki zer egitea joan izan den, baina txapazpira joan zaio. Eta hemen berriz ere arazoak dituko markagailuan, hotzaren gatik batzuetan ez dute besteetan bezain ondo funtzionatzen eta aurrekoan lanak ematen ari zaigu markagailua. Bost eta lau markagailuan sake gaiztoa, zuzenean saketik lortu dute gorriek 6 eta 4. Bai, sake ona. Gaiztoa ere, Leirerena. Bai, Leirei, antzeman da ez, azken entrenamentutan oso zabalea joaten da sakatzea, ia, eskubitik ez, golpea bazpiazpitik jo beharren zeharka sakatzea eta horrek asmatzen duen albidetzen doa ezkerparetan oso ongi sartzea ez, eta mine egiten nahi da azken aldien sake mota horrekin. Luze oraingoan. Eman Oianak eta orain Ainoarentzat aukera bipareza barruan da, kontragantxatik bildu eta honek ere jokaldia. Eta azkenean gero eskuan geratu zaio Ainoari, hankageldirik erantzun nahi izan dio pilotari. Pilotaren zain geratu da eta azkenean eramaterik ez. 7 eta 4, okerrazan nahi, 7 eta 4. Tanto bat joko onda bien bitartean hemen, markagailu horrekin esan dizuegu. Lan handiak izaten ari garela. Gure zorionez oso. Ondo doa, baina pilotalekukoa bai. Pilotalekukoak buru hausteren bat sortu du, 8 eta 7 zegoen lehen, orain bi tanto kendu dizkiete 7 eta 4. Orain zuzendu dute, beste tanto bat jokoan eta inoiz zalantzaren bat balitz gurera jotzea ere badute eta hori egin dute oraingoan. Ea gureak ere ez digun utxe egiten hemendik aurrera. Leire sartuko da jokoan. Pilota astindu eta lauterdir arte atzeratu. Oianak eraman, zabalaldetik bien tartera luze moztu nahi izan du, baina azkenean aire zoten du pilotaren egaldia.
Ainoak, txokoko dejada ezkerrez Oianak, oraingoan Ainoak ireki, Leirek bildu eta atzeratu. Berriz ere pilota jaitsi Oianak, txokoan utzi du Arroxamar Leirek, ireki eta honek ere jokaldia nola edo ala gainera bota dio Leirek Oianari, Bifareta Ainoak, zabalean dejada Leirek, Oianak kantxaren erdire erantzun eta gero ezkerrez sartu da Leire eta horren ostean pilota Oianak atzeratu du eta etorri diren pilota zalen txaloak ikusten ari direna gustatzen ari zaien adierazle. Naroa sartuko da ezkerrez, behartuta baina dotore atera du pilota hori ezkerparetaren ingurutik. Oianak jaitsi. Ainoak zabalera, gainera etorriko zaion hori baina eskuma zongi jaso du. Txokoan Oianak, baita Leirek ere, azkenean horre txoko aldera jotzeko aukerari gabe, bideri gabe geratu da Ainoa. Leireren bizkarrarekin egin baitu tupust, 7 eta 4 eta hori ikusita eta pilota jaso zezakela iritzita, tanto errepikarazteko agindu eman du epaileak, horre azkenean Leireren bizkarrak eta Ainoaren aurpegiak egin dute bat eta abiatzeko aukerari gabe geratu da zabalaldera Ainoa. Bai, ongi botatako jokaldi izan da ez, egia da horre bera muitu gabe gelditu dela, Ainoak pasatzek ere ez dula izan, eta gero horre tupustin duela ez, oso tanto bitxi ikusi du, oso gorra esango nukenik ez, defentsalanen eta erasoan tartekatu die pilotakadak, eta tanto politien hasi ebintzat. Aurre aldean jostari bili dira, lau pilotariak, uneren batzuetan Leirek eta Ainoak izan dute tantoaren zama, baina gero aurre aldean pilota jaisten eta jokaldiak egiten Oiana ere saiatu da eta oso tanto bizia eta ikusteko gustagarria izan da oso, ea hemendik aurrera datozkigunak ere alakoxeak izan daitezken, ez litzateke bat ere seinale txarra izango eta alakoak ikusteko aukera edukitzea. Atzelarien artean orain pilota, Leire sartuko da baina jokoan astera, txokoan barrena indartxu moztu du, Ainoa atzeraka etorri da, baina bere tokitik atera da zeukan, konturatu denerako pilota jotzeko tarterik ere etzaio geratu. Osona pilotaka da hori ez, Leire bixi-bixi jotakoa ezkerparetan sartutakoa, eta bikote gorrie momentu zaurretik, 8 eta 4 markagailun, eta sentsazio onak erakusten momentu honetan. Osko zen sakea. Izango da urrengoa, bere eskuetan da pilota. Bote txikiak eragiten ari zaizkio eta badator korrikaldi laburrean sake ateratzera. Atera du sakea eta jarri du beste tanto bat martxan ezkerrez eraman hoien horretzot. Pixu handia zuen pilotak, baina ongi eraman du. Kontraerasoa zabaletik txoko alderantz Ainoak dejada baliatu nahian. Oraingoan Naroak atzera eta berriz ere ezkerrez sartu behar izango du Oianak. Doi iritsi da pilota frontisera, txokoan utzi du Leirek eta gero razpitik irekitzen ahalegin du da Ainoa. Egin ohi duen eran indar handiarekin eta berriz ere hanketara aurkariei jokatu nahian. Gainean izan balitz zabalera abiatzen hasirik ez zegoela eta jokozkanpo utziko zuken seguru asko Leire. Baina txapazpian geratu da pilota eta batzuetan hainbesteko indarrean doazen horiek gainean jartzea, zehaztasunez behintzat gainean jartzea ez da tan erraza izaten. Bai, azkar etortzen da pilota ez, eta azkar erabaki behar da hor zein nahi den, eta hor golpea askatu dio, baina txapazpira joan zaio. Bederatzigarrena eman dio beraz, Ainoaren agatxorrek osko zagirre bikoteari. Eta beste tanto bat dago jokoan, oraingoan Naroa etorri da urrealdera, bien tartera pilota bideratu, baina ez batarentzat eta ez bestearentzat. Ainoa urrealdean aurrereke baitzen eta atzeregi abiatzen saiatu bada ere Oiana pilota eramateko, inorretzegoen tokira, inork zer egin ez ezakeen tokira bideratu du pilota Naroak eta ala lortu dute tantoa Leirek eta biek 10 eta 4 markagailuan eta markagailuan badoazkiela ikusita partida eten dute Ainoak eta Oienak. Bai, momentu honeko etenaldi ez, horren ikuste bikote gorri oso sendo ikusteula, lanak oso onginez, bai aurretik bai atzetik Naroare oso seguru eta guain tantoa oso ona izan da Naroan eskutik ez, zabalean eta luze jotako pilotaka da bikainekin.
eta Gorrik momentuz bueno, kantxan seguru, gustora, sentsazionak transmititzen, eta bueno, Urdinek kontrara, bueno, igual sentsazioiek hainonak ez dituela ez momentu honetan, baina bueno, hauek bikote arriskutsu osatzen du oso Ainhoa eta Oianak, badakigu sakea batez Ainhoak berreskuratzen bado saketik hasita mina handien dezakela eta errematen zesanik ez, orduan bueno, oinik partidu gelditzen da, baina egia da momentu honen gelditu duela. Hala da, sake hartzea edo defentsaren bidez tantoak gogortzea izan daiteke.